indultua lortu zuten eta gerra ondoko urte gogorretan bere bizitza normalizatzera lagundu zieten. Honelako keinuek desberdinen arteko bakea eraikitzea posiblea dela erakusten digute. Azkenik, egia berreskuratzen saiatzen diron gizon, emakume, erakunde, zein elkarteei gure esker ona. Beraien lanari esker, legezkotasun errepublikanoa defendatu zutenei omenaldia egitea. Eta bizitzan ukatu zitzaien justizia eta zor historikoa konpontzea lortu da eta. Haiei guztiei, Matxitzakoko borrokaren 75. urteurrenean, bere erakusbidea gaitik eta sakrifizioa gaitik gure onespena adierazi nahi diegu eta gure konpromisoa berresten dugu bere oroipeneko sugarra bizirik mantentzeko. 2012ko martxoaren 5. Orain,